Zerbietzutik abiatuko gara gaur. Alimentariaren azken edizioan, Delikas enpresak bizari garrantzitsu jaso ditu berrikuntzaren atalean. Albistegian, Barakaldoko Beken egindako Food for Future azokaren laugarren edizioa laburbilduko dizuegu. Resilience for Dairy proiektuarekin jarraituko dugu. Europako 14 herrialdek hartzen dute parte, eta esnebeien sektorean teknika jasangarriak hobetzea du helburu. Euskal Herriko Mehatzaritzaren museoan amaituko dugu. Euskadiko garapen ekonomikorako mehatzaritza zeinen garrantzitsua izan zen ikusiko dugu. Larrabetzun dagoen baserri honen atzean, Delikasen enpresa egitura dago. Orduko Banko Bilbaok sortua, 1988 geroztik diardu ahatekiak ekoizten. Euskadiko sektore honetan, Delikas enpresa aitzindaria da. Produktuak egin, ekoitzi eta ontziratzeko instalazio hauetan, Delikasek 70 lanpostu sortu ditu. Enpresak Lerinaldean badu hiltegi bat eta ahateak manipulatzeko prest iristen dira ona. Delikasek 8 etxalde ditu Nafarroan eta handik iristen dira ahateak hiltegira. Guztira 130 lanpostu dira. Delikas enpresa bat da orain dela ia 40 urte sortu zena, Larrabetzun gaude Bizkaian, eta lan egiten dituguz paitari buruzko produktuak, eta beste produktu batzuk ere saldu egiten ditugula ostelaritzan eta supermerkatu eta hipermerkatuetan, eta geure indarrarik garrantzitsuenak dira sekuritatea, kalitatea, baita ere lan egitea batera pertsonak eta innovazioa. Delikasek bere markak eta produktuak merkaturatzen ditu banatzaileentzat eta elikadura kateentzat. Eta dena egiten dute hemen. Segurtasuna eta higienea oso zorrotzak diren instalazio hauetan. Sukaldean, izterrak eta ukondoak saltxan egosten dituzte. Eltze handi hauetan, 15 minutuz edukitzen dituzte sutan, 195 gradura. Eta prozesua amaitzean, formatu handian ontziratzen dira ostalaritzarako. Delikasek patea ere ontziratzen du kilo bateko latetan, hori ere ostalaritzarako. Uhal batetik, latak beste gela batera iristen dira, eta zigilatu ondoren, autoklabeak izango dituzte zain. Delikasen dena dago banatuta eta isolatuta hainbat gunetan eta eremutan. Hemen dagoeneko hasiak dira magre eta foie gras ontziratuak prestatzen. Delikasen butikean, patxik produktu freskoak, erdikontserbak, kontserbak eta izoztuak aurkeztu dizkigu. Paitaren aldean, Delikasek produktu pilo mordo ditu, adibidez magreta, foie, konfitari buruz ere dituguz egoak eta musloak, baita pateak, blokak, eta bar, eta gero ostelaritzarako ere dituguz beste produktu batzuk, esparragoak, alkatxofak eta horrelakoak. 4 motako produktuak dituguz, freskoak, gero semikonserba, konserba eta izoztutak, eta produktuak ere formato desberdinetan dituguz, formato askoetan, adibidez lata txikietan, kristalesko tarroetan, metalesko latetan ere, eta ostelaritzarako ere lata handiagoetan adibidez. Delikasek pate antzeko produktu vegetalak ere baditu, begi delakoak. Hain zuzen ere, 4 produktu vegano atera berri ditu merkatura. Produktu oztuak dira eta hainbat sari irabazi dituzte alimentariako Innobal esparruan, Europako elikagaien azokarik garrantzitsuenean. Produktu berriak hemen sortzen dira, Delikasen laborategian. Ikerketa eta berrikuntza zaila da.
produktuek merkatuan izan dezaketen onarpena ebaluatzeko, kontsumitzaileek produktuak dastatu eta baloratu egiten dituzte. Orain hemen laborategian gaude, oso garrantzitsua dena guretzat, hemen egiten ditugu mordo kontrolak, sekuritatea garantizatzeko, baita ere kalera irtetzen den, merkatura irtetzen diren produktu guztiak ziurrak izateko eta kalitate, guk ematen diogun kalitatearekin. Berrikuntza funtsezkoa da elikagai enpresa batean, kontsumo joerak etengabe aldatzen baitira. Hemen ere laborategian lan egiten dugu pilo produktu berrietan, innovazioa, denetako produktuak bilakatzen eta kontsumitzaileak bilatu egiten dituzten produktu berriak emateko eta produkzioan gero salmentarako ipintzeko. Pate arinagoak nahiago dituzten kontsumitzaileei zuzenduta daude produktu berriak. Testura eta zapore handiko pateak dira. Hitz egin dugunez, Delikasek asko investitu egiten du innovaziorako eta hemen ikusten dituguz, orain urte honetan atara ditugun 4 produktu merkatura, pate vegetala, pate honek dira kontsumitzaile guztientzako, pate kontsumitzen duten pertsone guztientzako, 4 saboreetan dituguz, bata receta klasika, bestea pimiento rojo asado, cebolla edo kipula karamelizada eta bi olibak. Horrek dira, orain berri innovazio modura merkatura eta supermerkatu eta hipermerkatura ipiniko ditugun produktuak. Alimentariak 16 atal ditu eta Delikasek arrakasta handia izan zuen jasangarritasuna eta osasuna eta konfiantza ataletan. Ontzi bakoitzaren zigiluek elikagaien kalitatea eta segurtasuna ziurtatzen dituzte. Produktu hauek ere, beste produktuetan daukagun modura, lau zin seioa dauka, zer esan nahi du honek, gluten barik direla, produktuak, laktosarik gabe, esnerik gabe eta baita arrautzarik gabe. Eta produktu honek berriak ere, seio hori daukate, berdin-berdin, eta gainera ez dute ez da konservante, ez da koloranterik produktu hauek. Delikas puntako enpresa da ahatekien munduan. Duela 40 urte ezarritako lan ildoari jarraitzen dio. Baina argi eta garbi egiten du berrikuntzaren alde eta Nafarroako etxaldeetan hazten dituen hegaztien ongizatearen alde. Apirilaren 16tik 18 bitartean, Food for Future azokaren 4. edizioa antolatu zuten Bilbao Exhibition Centerren. Bertan, elikagaien industria globaleko liderrak bildu ziren, azken berrikuntzak eta joerak aztertzeko eta etorkizuna markatzen ari diren erronkei erantzuteko. Azti zentro teknologikoa arduratzen da topaketa garrantzitsu hau antolatzeaz. Ekitaldi honek 2 atal nagusi ditu. Bata, eskaintza teknologikoei, unibertsitateei eta ondasunak eta ekipoak fabrikatzen dituzten enpresei lotuta dago. Bestea berriz, eskariari lotuta dago, hau da premia horiek dituzten enpresei. 3 egunez, eskaintza eta eskaria elkartzen dira hemen, proposamen guztiak aztertzeko. Berrikuntza, elikagai jasangarriagoak eta osasungarriagoak ekoizteko egin beharreko aldaketak, eta elikagaien ekoizpen integrala. Elikaduraren munduan ekitaldi espezifiko bat da, izan ere sektore estrategiko honek eragin handia baitu ekonomian eta gizartean. Itzaldiz eta erakusketaz jositako topaketa garrantzitsu honen laburpen zabala eskainiko dizuegu datorren astean.
Resilience for Dairy Europako funtsekin finantzatutako proiektua da. 2021 jarri zuten martxan, Europan esnebeien sektorearen jasangarritasuna eta erresilientzia hobetzeko asmoz. 15 herrialdeetako 18 erakundek hartzen dute parte. Proiektuan parte hartzen duten herrialdeak Euskadin bildu ziren joan den astean esnetarako behi sektorearen jasangarritasuna eta teknikarik onenak eta berritzaileenak bilatzen jarraitzeko. Hainbat bisita egin zituzten, Aberekin intseminazio zentroan hasita. Aberekin, zentro aitzindaria 80ko hamarkadaz geroztik dago martxan, eta esnetarako eta haragitarako behien ezaugarri genetikoak mundu osoan hobetzea du helburu. Jardunaldiak lorrak antolatu zituen Aberekin eta Lursairekin batera. Bisitariek primeran pasatu zuten nazitarako zezen ederrak ikusten, hainbat arrasatakoak ziren. Carlos Ugartek zezenen boxak eta instalazioak erakutsi zizkien. Sobre todo una imagen. Batez ere elkarteekin lankidetzan ari garela erakutsi nahi dugu. Lan egin eta hautaketa indize berriak bilatu, abeltzainek eta zientzialariek egiten dizkiguten eskaeretara moldatu, abere biologikoki onargarriak nahi ditugu. Gainera, ekoizteko orduan, garrantzitsua da animalien ongizatea eta eraginkortasun genetikoa kontuan hartzea. Con la eficiencia genética. Garapen jasangarria ere helburu garrantzitsua da Aberekinentzat. Estamos inmersos en proyectos. Hainbat proiektutan murgilduta gaude, hainbat helbururekin. Karbono aztarna murriztea, metano isuriak jaistea, eta abere eraginkortasuna bilatzea. Hau da, esnea eta haragia ekoizteko orduan, gure animaliak zenbat eta eraginkorragoak izan, orduan eta hobeak izango dira ingurumena eta esne eta haragi ekoizpenaren jasangarritasuna. Lorrarentzat, topaketaren eta bisitaldien lehen inpresioak oso positiboak izan ziren. R4D, Resilience for Dairy, ingelesez, eta proiektu honen helburu nagusia, Europar batasunean, esne sektorea hobetzea da. Teknikariak, abeltzainak, irakasleak eta zientzialariak daude hemen, eta uste dugu zenbaki ona dela, ia un pertsona etorri dira, eta orduan gure ustez nahiko ondo. Parte hartzaileak elkarlanean aritu ziren esne etxaldeetan negozio estrategiak hobetzeko eta abeltzainen eta gizartearen arteko elkarrekintza positiboa sustatzeko. Teknikarik eraginkorrenak eta berritzaileenak nahi dituzte gaur egungo erronkak ondo bideratzeko. Animalien ongizatea areagotu, biodibertsitatea handitu, berotegi efektuko gasen emisioak murriztu, edota ingurumen aztarna gutxitu. Azken urteotan garapen jasangarrian egindako aurrerapena agerikoa da. Abeltzainak elkartu diren eran, eta gero zientifikoki eta teknikoki nire ustez asko betu da sektore azken urteotan. Baina oraindik asko dago hobetzeko eta alderdi askotan. Sozialki uste dut pertsona guztiok eduki behar dugula gure buruan zerbait hau hobetzeko, produktuek daukaten prezioa jakitea nondik datorren, eta hau ondo jakitea. Eta honen ondoren nik uste dut sektoreak nolabaiteko indarra aukiko zuela gehiago betzeko. Valeri Brocard bretainiarra dugu proiektuaren liderra. Hark berak azaldu dizkigu helburuak. Erronka klimatikoak hor daude, klima aldaketa eta abar. Baina erronka ekonomikoak ere badaude. Gure lanbidea erakargarria izan dadin, lan asko egin behar da. Ez da erraza.
Baina egoerari aurre egin nahi badiogu, Europan ekoizleak desagertzean nahi ez badugu, elkarlana ezinbestekoa da. Ekoizle gaztei lagundu egin behar diegu. Sektore hau etorkizunean Europako ekonomiaren eta kulturaren parte garrantzitsua izan dadin, lanean jarraitu behar dugu. Duela 3 urte proiektua martxan jarri zenetik, 5 bisitaldi antolatu dira, Euskadikoa barne, eta Valerik oso positibotzat jotzen ditu. Europatik bideiatzen dugun 5. aldia da. 16 herrialdetako 100 ekoizle gara. Eta jendeak benetan estimatzen eta gozatzen ditu bisitaldi hauek. Asko ikasten baita. Nekazarien berezko eremuan ikasten da. Sektorearekin zerikusia duten enpresetatik ikasten da. Horregatik errepikatzen dugu esperientzia. Oso pozik gaude Euskal Herrian egoteaz. Orain arte Europako iparraldean eta ekialdean izan gara, eta hango ekoizpen ereduak desberdinak dira. Badakigu etxalde mota desberdinak daudela hemen. Horregatik gustatzen zaigu etortzea, bertatik bertara ikasteko. Europako 16 herrialdeetako nekazari sare bat sortzea erabaki dugu. Herrialde bakoitzaren informazioa eta ezagutza partekatzeko. Eta horrela nekazariei erresilienteagoak izaten laguntzeko. Eta Europa osoan dauden erronkei aurre egin ahal izateko. Bisitaldiek aurrera jarraitu zuten topaketak iraundako 4 egunetan. Euskadin egin zuten biran, Euskadiko ustiategi berezienetako bat bisitatu zuten. Aramaioko behealde. Karrantzara ere etorri ziren, Paga Matienzo eta Sarobe Farm ganadutegiak ezagutzeko. Hor, hainbat berrikuntza tekniko ezagutu zituzten, baita gizarte arloarekin lotura duen proiektu bat ere. Topaketak arespalditzan amaitu ziren, Soloitza ganadutegia eta gaztandegia bisitatuz. Hitzaldi baten ondoren, nekazaritzako makina erakustaldiaz eta jakina, gaztandegiaz gozatu zuten. Jasangarritasuna lantzeko nolako filosofia daukaten azaldu zieten Soloitzan, irizpide bioklimatikoen arabera altxatutako eraikinarekin hasita. Gaur, Europako jende pila bat etorri da, eta erakutsiko dieguna da, pisatxoa gure proiektua, ez? Erakutzen nahi diegu nola, behiak dauzkagun orain dela denbora asko, baina gaztandegia egin genuen, eta erakutzen nahi dieguna da, hori nola autosuficienteak izan nahi dugun, eta jasangarritasunean, nola oinarritzen garen jasangarritasunean, eta bide batez gure produktuak zeintzuk diren erakutsiko diegu, zer egiten dugun hemen, nola tradizioa eta berritasuna nahastu ditugun, ez? Hortxe amaitu zen Euskadira egindako bisita. Gure herriak parte hartzaileak maitemindu zituen. Ezagutu zituzten etxaldeei eta ikertegiei ere oso itxura ona hartu zieten. Para mí es un país muy bonito. Oso herrialde polita da, paisaia ederrekin. Frantziakoekin alderatuta, hemengo etxaldeak oso ezberdinak dira, baina denak funtzionatzen du ondo. Oso txukun dago dena, denek dakite zer eta nola egin behar diren gauzak. Gustatu egin zait? Me gustaba. Resilience for Dairy, Europar Batasunaren Horizont 2020 programak finantzatutako proiektua da. Klimak, lurrikezak eta orografiak askotan baldintzatzen dute gure sektorea, eta hori guztia azaltzea izan da bisitaldien ekarpena. Azken urteetako asoziazionismo eta teknifikazio maila altuari esker, zailtasunak gainditu ahal izan dira, sektore moderno, jasangarri eta zeharo aurreratu bihurtu arte. Euskadiko mehatzaldean, Ibai Zabalen ezkerraldean, oraindik ere burdina arnasten da, sakon arnastu ere.
Zugaztietan, grumeran eta bertako paisaietan eskualdi berezi bat ageri zaigu. Bertakoek Bizkaiko eta Euskadiko aberastasunaren parte handi bat atera zuten aurrera, gogor lan eginez eta izerdia gogotik botaz. Ezkerraldeko industria astunak mehatzaritzan du jatorria. 1986an mehatzaritza elkartea sortu zen eta 2001 urtean Euskal Herriko mehatzaritzaren museoa inauguratu zuten. Museoa Kontxa bi meategi ikusgarrian dago Abanto Zierbenako Gallarta auzoan. Hemen gaude, Euskal Herriko mehatzaritzaren museoan, Gallartan nahi zuzen. Gallarta Abanto Zierbenako auzo bat da, eta Kontxa bigarren kortaren alboan gaude. Kontxa bigarren mehatzak zulo handi bat utzi zuen, eta zulo hortatik atera dira gure ametsak eta gure errealitatea, gaurko errealitatea, gure museoa. Maketa honek Kontxa bi meategiaren historia eta Gallarta zaharraren desagerpena ilustratzen ditu. 20. mendean, 50. hamarkadaren amaieran, Gallarta desagertzen hasi zen. Eta 1975ean zulatzeari utzi zioten. Kontxa bi meategiaren galeriak 60 kilometro ditu eta 160 metro sakon barneratzen da itsas mailaren azpitik. Maketa honetan ikus dezakegu gure herria, Gallarta herria, desagertu zen Gallarta herria, eta altzatzen badugu, ikusten dugu, meategiaren ustiapenak utzi zuen zuloa. 1986an, hasi ginen gauzak batzen, gure historia babesteko, gure elkartea zen hori Asociación Museo Minero, eta hortatik lan talan ailegatu gara gaurko errealitateara, ez da, gure museoara. Iaz 18.000 bisitari izan zituen museoak eta bere historian zehar milioi laurden bat baino gehiago izan ditu. Lehenik eta behin, burdinazko mineralen erakusketa topatu dugu. Mineral horien bilatorri ziren ingelesak eta frantsesak eta belgak eta Europa osoa behar zuen gure minerala, ezta. Zergatik, oso beratza zen burdina, baina burdina berezia zen ere, ez zeukan fosfororik. Eta oso importantea zen fosforik gabeko minerala izatea, batez BSMRek asmatu zuen prozeduraren bidez lortzen zuen burdina, ezta. Importantea zen fosforoz izatea. Museoak Dolores Ibarruriri pasionariari eskainitako areto bat du. Mehatzarien lana ez dago behar bezala aintzatetxita, are gutxiago emakume mehatzarien kasuan. Mineralak oso baldintza gogorretan garbitzea zen emakumeen zereginetako bat. Mineral hori txikitu egin behar da gero, eta hori piko tapalarekin egiten da. Eta hori emakumeek egin zuten. Beti denek egon dira gure artean lanean. Gero, modernoagoa da, eta hemen azaltzen dugu asko, mineralaren garbitasuna. Nola garbitzen zen minerala, ezta? Horiek emakumeek egiten zuten be. Oso lan gogorra zen, oso lan gogorra, benetan, eta gaixotasunak ere ekartzen zituzten. Dinamita kartutxoak ere egiten zituzten, funtsezkoak baitziren meategietan lan egiteko. Horiek egiten zuten kartutxoak. Emakumeek egiten zituzten kartutxoak. Kartutxoak egiteko lehenengo egin behar dira zilindro horiek, ez da papelezko zilindroak, eta hori bai egiten zen etxean. Etxera kartzen zuten papera, eta
beste lan batzuk egiten zuten bitartean, afaria prestatu, behar zaindu, ez dakit aita zarra laguntzen, bitartean egiten zuten ere hori zilindro horiek, eta gero goizean, eramaten zuten lantegira, eta dinamitaz betetzen zuten. Baina agian, ezkerraldeko emakume mehatzarien zereginik garrantzitsuena apopiloak hartzea zen, etxean ostatu ematen baitzieten gizonei. Dena den, lan hori ez dago ondo dokumentatuta, ez grafikoki, ez idatziz. Gizonak etortzen ziren momentu baten, eta lo egiteko zeukaten momentu horretan barrakoiak. Eta zitzaien bat ere gustatzen. Orduan alde egiten zuten, alzuten lasterren. Eta orduan joaten ziren emakumeen gana eskatzera babesa. Zuetxan egongonaz, apopilo moduan, eta horrela, hobeto egongonaz, eta horrela hasi zen industria importante bat gure herrietan. Emakume edo familia bakoitzak, emakume bakoitzak, zuen bere babesapean, zuen 2, 3, 4 edo 5 apopilo. Mehatzeetako lanaren gogortasuna eremu askotan jartzen da agerian, baina aski da laneko istripu eta heriotzen kopuruari erreparatzea. Mehatzariek badute zer eskertu Areilza doktoreari, ospitale asko zabaldu baitzituen mehatzaldean. Anestesia iritsi arte, hipnosia erabiltzen zuen pazienteekin. Don Enrique de Areilza, medikua, berak etorri zen Bilbotik, eta Bilbon konsulta bat zabaldu baino, etorri zen gure herrira, eta hemen zabaldu zuen ospitala. Ospital horretan, batez be, zirugia tratatzen zen. Hemen etortzen ziren gehienek ziren istripuen ondorioak, ezta? Besoak, hankak apurtuta edo galdutak, eta bar, ezta? Izugarri lan egin zuen hemen, doktorea, izugarri. Asko eskertzen dugu doktoreari ekartzen zuelako bera anestesia, ezta? Ze momentu horren arte alkoholekin egiten zen dana. Baina ez bakarrik alkoholekin, zeberek ere asko ezagutzen zuen ekialdeko medizina, eta orduan hipnosia ere praktikatzen zuen. Urte zailaietan, ohikoak izan ziren piezak ikus ditzakegu museoan. Batez be kamilak, ikusten duzu zelako pisoa dituzten, eramateko, mehategi batetik ospitalera, zatak ezen bat ordu, zauri batekin barruan. Eta importantea da ere, denbora horretako mehatzariek erabili zituzten protesiak, ezta? Oso takit nola esan, baina beldur ematen dut, ezta? Bizitza osoa eramatea horrekin. Ontzilekuetara iritsi arte, minerala nondik eta nola garraiatzen zuten erakusten du museoak. 19. mendetik aurrera, dena zijoan itsasadarrera edo labe garaietara. Museoa Zarago, Euskadiko mehatzaritzaren historia oparoa azaltzen zaigu. Erreportaje labur honetan ez dakabitzen urte gogorraiek ezagutu zituztenen sentimendua. Euskal Herria haiekin zorretan dago.